Zer dute aman komunean irudi hauek? Alako ezer etzegoen duela amar urte. Nola izango da gure bizitza mendik amar urtera. Etorkizuna eraikiz, Gipuzkoako foru aldundiaren egitasmoa da. Gu guztion etorkizuna eraikitzeko egitasmoa. Guztiok batera. Pertsonak eta erakundeak elkarlanean jarriz, Gipuzkoaren erronka nagusiak definitzeko. Enpresak laborategi bihurtuz, ekonomia, gizarte eta kulturarloko politika berriak probatzeko unibertsitateen laguntzarekin eta herrialdea urreratu benen ikasiz. Irtenbide errealak erabiliz, gure etorkizuna eraikitzeko modu berri bat. Gipuzkoar bakoitza bere etorkizunaren jabe egiteko eredu berri bat. Dagoeneko ari gara erronka nagusia jaur egiten eta horretan jarraituko dugu. Guztion artean erabakitako etorkizunak bihur dezala Gipuzkoa, bizitzeko, lan egiteko eta pertsona bezala garatzeko lekurik onena Europan. Andreok, ze moduz ongi etorri etorkizuna eraiki zen lehenengo kongresu honetaran ire izena, Vanessa Sánchez goini da, eta ni izango naiz kongresu honetako aurkezlea. Duela urte bete ja, hasi ginen gipuzkoan etorkizuna eraikitzen, eta orduan ere, hasi ginen etorkizuna eraiki zizena bera entzuten ere. Dagoeneko talde ezberdinak ditugu lanean, martxan, guztiak kezka berdinarekin etorkizunaren inguruko kezka. Eta gipuzkoako aldundiak elkartu ditu etorkizunak planteatzen dituen erronka nagusiei, ba, aliketa oberen eta elkarrekin aurre egin alizateko. Etorkizuna edo etorkizunaren inguruko kezka, kezka hori e, abia puntu nagusia izan arren, egia esan etorkizuna aukeran bihurtu da gobernantza kolektiboa sustatzeko Aukera de Ra. ¿está? Bueno, esperamos que este primer congreso de Torquís Una esta primera oportunidad que tenemos para ponernos cara las unas a las otras, sea una oportunidad provechosa para aprender muchas cosas, también para participar. En este folleto vais a encontrar... Aquí abajo. Y aquí también vamos a mostrar el link a través del cual os podéis conectar a Internet. Aquí tenéis la contraseña. Y a través de este link que tenemos aquí atrás, vamos a poder participar, hacer preguntas a los participantes, sobre todo al proveniente de Noruega, a los que doy ya la bienvenida a los tres participantes extranjeros. También a la eh, británica y al estadounidense, para, bueno, os podréis poner en contacto con ellos, sobre todo con eh, Henrik y con eh, la señora Carne, para hacerles preguntas al final, ya de cara al final de sus intervenciones. En el caso del señor McManus, el invitado estadounidense, habrá una segunda eh, oportunidad a lo largo de esta primera, ¿no? En cualquier caso, siempre estarán disponibles, tanto en la pausa del café como en la comida, para poder hablar con ellos. Pero de lo que se trata es de, de fomentar la participación, hacerles eh, preguntas e ir buscando entre todos eh, soluciones. En el caso del señor McManus, eh, podremos eh, interaccionar con él esta tarde ya, de cara al final del Congreso, porque también a través de este enlace, eh, él nos va a plantear que hagamos un ejercicio para que nos vaya conociendo mejor y que podamos fijar con él eh, todo. juntas pues los retos que vamos a encarar de cara eh al futuro. Egun honetan ja eh sea hasiera emango diogu kongresu honi, eta diputatu nagusiari eh ba gonbidea luzatuko diogu eh, ekimen honen e, zergatiak, zerk bultzatu duen etorkizuna eraiki ze puntutan gauden eta noraino jo nahi dugun, orain bertan e, erantzungo digu Markel Olanoa diputatu nagusia kongietorri esken tokira, Olanoa jauna. Egunon, eskari gasko. Ba, egunon guzti hoi, e, e, eskari. Ben, gombidatu, agasai dira txaloka. Gero, eurein er, er, barretazai da baita ere. E, bueno, azteko agintarioi, pazarneustako presidenta handere alkate jauna, etorri zareten diputadu eta lagun agintari guztiok. Eta gipuzkoako gizarte, e, bueno, elkarten, eragile guzti ordezkari eta iritar guztioi, ba, egunon. Eta ongi etorriak etorkizuna ereikizen kongresu honetara. Nere partetibintze, sarrera laburu batean saiatuko naiz kontekstuan jartzen, et gogoratzen, batzu jangin duzu, baina zergatik martxan jarri genuen etorkizuna eraikiz e, etorkizuna helburu jakin badauka, oso konkretu badaukata da. Guk gure gizartean daukagun e, ibilbide bati, ez, evoluzio bati erantzun bat ematea. Zein da gure gizarteak daukan une honetan daukan egoera? Guk egin genuen, ba orain dela urtebete baino gehiago, 2016ko maiatzean egin genuen inkesta bat justo jakiteko gizarteak ze ikuspegi bat ez Batez ere etorkizunari begira. Inkesta hartan atera datu batzu guretzako bentzet oso, oso azpimarra izan zirenak, ez? Lehenengo datu nagusia, izan zen, ba, lehen, jakitea zein jendearen kezka nagusia. Azte atzekaldean, eh, agertzako modua dagoen, pantailak eta zela hori da. Datua guretzako oso azpimarra gara izan zen, egin genuen inkesta horretan. Lehenengo galdera, lehenengo datua, zazpi koma, zazpi hori, zan, gipuzkoaren etorkizunari buruz zeukan kezkari, erantzunez. Eta jendeak, batatik hamarrea kezka zeukan zazpiko mazazpian. Orain, galdetu ezkeo norberaren, eta norberaren familiaren etorkizunari buruz zeukan kezkaren maila, ja datu haigo egiten zan, zortziko ma hogeita seia. Beraz, ikusten duzuen bezala, oso datu altua da. Jendeak kezkatuta zegoen, eta dago, norberaren eta ingurukoen etorkizunari buruz, bat ipat, arlo ekonomikoan, enplegu ikuspeditik eta ikuspedia ekonomikotik. Hor izan, datua, guretzako bentzet, markatzen zuena jendearen kezka. Eta bigarren elementua guretzako azpimarra izan zan, justu, ba, guk esaten diogu, krisi, ahondi mm, dugu labaitare, konfiantza ikuspeditik. Jendeak, erakundeekin, eta e, klase politikoarekin daukan, konfiantza falta oso importantea. Eta galdera egin genion, zuk aldezu iritarrak eta erakundeek izan beharreko harreman aldatu egin behar dela. Ikusten duzu, eh? Larogeita bost koma bostak esan zuen, baietz. Eta orduan hor, dauzkagu bidatu oso nabarmenak eta azpimarragarriak markatzen dutenak alde badetik. Etorkizunari buruzko kezka eta beste badetik konfiantza falta handi bat erakunde publikoekin da klase politikoarekin. Horrek jartzen du martxan etorkizuna eraikiz. Justu bi elementu hoiei erantzuteko. Eta hor ikusten da benetan, ze beharrezkoa dan, guk ere erakunde publikoak gure jarrera aldatzea, benetan jendeak dituen kezka eta dauzkan sensazio edo ba, ikuspegi horiei, beste evoluzio bat emateko eta beste ibilbide bat emateko. Guk legealdia hasi genuenean, misio bat eman genion gure buruari. Zeintzan guk etorkizunari begira ikusten genuen gipuzkoa. Guk uste genuen gipuzkoak izan behar zuela mundu mailan Alde batetik, lurralde lehiakor bat, ekonomikoki. Guk uste dugu, gu lurralde industriala gehien bat, eta e, industria industriak izan behar genuela lehiakorrak. Ta gero baita ere, nahi gaien izan, eta izateko aukera daukagu, mundu mailan desberdintasun gutxienetakoa duen lurralde bat. Bai ikuspegi sozialetik, bai genero ikuspegitik, eta baita hizkuntza ikuspegitik. Beraz, guretzako desberdintasunaren hauzia klabea da, gure misioan erakunde bezala. Eta ikusten dugu baita ere mundu guztian oso e, elementu importante da, desberdintasunaren inguruko auzi hori. Hain zuzen ere, krisietik onuntza desberdintasuna munduan areagotu egin delako. Aberatzenen eta txiroenen arteko distantzia hori areagotu egin delako eta horrek sortu dituelako prozesu sozial oso konplejuak mundu guztian. Beraz, horri erantzuteko gu jarri genuen gure misioa E, horri benetan inziditu desbanetasun horretan, eta baita ere lehiakorra izan ekonomiko. E, nik uste du gaina bi elementu horiek badaukatela lotura oso importantea. Zein da une honetan gudaukagun daukagun e, radiografia, bat ipa desbanetasunaren ikuspeditik? Gini indizeak markatzen dugu. Ez da agertzen hor, gu baino hobeto dago suedia adibidez munduko desbanetasun gutxien duen lurraldea, 2000 ko datuekin ari gara, horrek evoluzio bat eukiko zuen, Baina ikusten duzu egun honetan Gipuzkoa erkidego autonomo ikuspegitik, Espainiar ikuspegitik eta Europa ikuspegitik zein indizetan dauden. Geroz eta puntuazio txikiagoa, orduan da hobe. Beraz, esan dezakegu, e, Europa mailan herrialde aurreratuenekin batera gaudela edo parean gaudela desorientasun ikuspegitik. Beraz, abia puntua ez da txarra. Kontua da guk gure lurralde hau horekatua, sozialke orekatu egiten duten elementu horietan sakondu egin behar dugula etorkizunari begira. Eta guretzako hori da gure misioaren elementu importantenetako bat. Zein da beste elementu bat, beste datu bat, ez nioak datu gehi egimatea, baina bi horiek niretzako oso importantea dira. Zein da bigarrena guretzako bintzen azpi marra garria? Ze zahartze prozesu biziduen gure gizarteak. Datu hoi bildurgarria da. 2008-an Irurogeita bost urteko populazioa gure lurraldean, ehuneko hogeita maraziko da. Beraz, Berazikiko ditugu, berrogeita bost mila persona gehiago, bi eta hogeita amaikan, irurogeita bost urtetik gorago. Esan dute eukiko ditugu, nero nien ere, ala izango naizelako, baita ere, ni ere, irurogeita sei urteekin izango naiz, hogeita amaikan, target pertsona bat. Eta askota, bueno, akateaz, dalako, asko bueno, akatea ez, baina bazteago dalako, baina beste asko. Bide horretan goaz, eta eh, arlo horretan, arlo horretan eh, inziditu barra aukauz, e, nik uste dut da, datorla, eh, olatu bat baina gaiago, tsunami txuna, izu bat gure lurraldera. Beraz, apuntatzen dituen zenbait elementu guretzako oso relevantea direnak, eta segurunezune honetan, ez dauzkagu tresna egokiak daukagun evoluzio sozioekonomiko, soziopolitiko hori behardan dan bezala kudeatzeko. Horregatik, jarri genuen martxan, etorkizuna eraikiz. Gero, aipatzen zen baita ere konfiantza, aipatzen nuen konfiantza krisi hori, ez, erakunden arteko konfiantza krisi hori. Eta, bueno, erakunde, erakundekiko klase politikoariko dagoen konfiantza krisi horrek ematen ditu baita ere mundu mailan ekartzen ditu zenbait ondorio. Besteak beste adibidez, populismoaren gorokara, Eta mundu guztian gertatzen ari dena. Eta populismo horrek sortzen ditu fenomeno diferenteak. Bat izan leiteke adibidez, Brexita, ez? Baita ere, Britania hondiko gizarteak bere klase politikoarekin izan duen austura baten ondorio. Edo baita ere, adibidez, ba, Trumpen e, fenomenoa estatu batuetan. Baita ere, austura horren ondorio. Edo baita ere, lepenen fenomenoa Frantzian. Batzuk aipatu ditut, baino asko kezagutze ditugu mundu guztian zehar, perritxikoa bezala azten ari diren elementu batzuk, ez? hor, e, azpi marratzen da zein dan, evoluzioa benetan mundu mailan eta nola digeritzen duen jendeak, eta nola ze rekorri du ematen dion, klase politikoarekiko daukan konfiantzaren hauzi e, hori. Eta guk horregatik jartzen dugu martxan etorkizuna eraikiz. E, etorkizuna eraikizek nagusiki dauzka bi inspirazio nagusi. Lehenengoa da, orain arte pentsatu, asko pentsatu dugula, baina bain ekiteko garaia dela. Eta beraz, hemendik aurrera jarriko duguna martxan da esperimentazio aktibo bat. Egiten ditugun gauza guztiak egingo ditugu esperientzien bitartez. Eta gaur, Magmanus, e, jaunak ekaltzeta baten esaten zuen bezala, e, esperientzioiek batzuk arrakastatxoak izango dira, eta beste batzuk porrot egingo dute. Eta porrot egiten dutu dugunetik ere ikasien barko dugu baita ere. Baina gure bizioa da, ba, eta gure estrategia da, esperientzi pilotoak jartzea barra-barra. Adibide bat jarriko dut. Guke lehena baipatzen nuen, konziliazio arlo horretan, berdintasun arlo horretan, gipuzkoan jarri nahi dugula martxa berri bat, ez? Eta hor, adibidez jarriko ditugu, jartzen ari garaia dagoeneko, martxan daude, hogei esperientzia piloto, hogei enpresetan, konziliazio eta berdintasun esperientzia martxan jartzeko. Batzuk ondo atelako dira, beste batzuk ez, baina guztietatik ikasiko dugu. Beraz, ejemplu hori jartzea besterik ez duen nahi, jakituko zein da gure inspirazioa eta gure lehenengo ba, burutazioa. Ez? Hor, egin behar duguna da, ekin eta esperientzia jarri barra-barra. Arlo bakar batean ja dagoeneko hogei esperientzia piloto baino hogeiago. Ta gero beste elementu ban eratzako e, oso garrantzitsua da hori egin behar dugula gizartearekin. Konfiantza krisiari aurre egiteko ezin dugu jendearekin egon, jendearekin elkarlanean jardun, lan egin, eta hortik lortuko dugu jendearekin gertutasuna. Hor, e, orain arte, erakunde klasikoek, edo ikuspegi klasiko ez daukaten jarrera hori ez, erabat vertikala ez goiti berakoa agindu agin eta zuko beditu, hori ja dagoeneko desagertu da, hori hilda. Eta hemendik aurrera, asko zere jarrera horizontalagoa teduki barko dugu guztiok, Nigandik dikasita jendearekin kolaboratzeko, auzolan estrategia batean sartu behar dugulako. Eta nik esaten duen hori, bereziki importantea dela, gipuzkoan, ze gipuzkoan, oso lurralde txikia izan da adibidez, izugarrizko kapital soziala daukagu. Zazpiru behatzi mila biztan lehen guru eukiko ditugu azkeneko herroldan, eta ikusten dugu lau mila eta elkarte dauzkagula, elkarte voluntarioak gehien txuenak, Eta hori ikusten da, milaka eta milaka persona dauzkagula gure lurraldean, egun lanean, modu voluntarioan, musutruk, bere herriaren alde, bere ideien alde. Beraz, guk daukaguna da, helburua eta obligazioa erakunde bezala, esparru guzti horrekin kolaboratzeko. Eta horretarako ezinbestekoa dugu gobernantza eredu berri bat martxan jartzea. Eta horregatik jaiozan, etorkizuna eraikiz. Por lo tanto, estamos hablando de que por un lado se ha producido Una crisis de confianza entre la gente y la clase política y las instituciones. También se ha producido una creciente preocupación de la ciudadanía del territorio de Guipúzcoa para con las cuestiones económicas suyas propias, las de su familia, mirando sobre todo al futuro. Etorquistuna X lo que pretende es responder a esa preocupación y a esa desafección de la gente para con las instituciones, precisamente estableciendo una estrategia de colaboración, de cooperación con la ciudadanía, con la sociedad organizada, potentísima que tenemos en Guipúzcoa, y hacerlo de la mano de experiencias piloto. Lo que queremos es recuperar la confianza de la gente, en las instituciones, y lo que queremos también es responder a los grandes retos que tiene nuestro territorio y el conjunto del país. Ni que ha olvidado nada, Galo Congresuak, valido kodiul a baitere mundu gustiko de la eurei baita ere eta mundu guztiari edarazteko, baina batipat egin beharra gaukagula neurri handi batean da entzun. Jakin nun ari diren gauza gu baino hobeto egiten, eta hoiek ere gure lurraldean aplikatu. Beraz, humildade, humiltasun pixka batekin, hasi e, beharko dugu baita ere guk, gaurko kongresua. Ez, esan ez, bestei erakusteko asko daukagula, baizik izugarri daukagula da ikasteko hemendik aurrera. Ba, besterik gabe nik e, sarrera honekin hori markatu nahi nuen, zeintzan kongresu denen eta etorkizun horiek iztresna bezala, ba, ze enfoke nagusia daukan, eta benetan desio gaurko eguna guztionzako ba, eman korra izango dela eta danak bueno, ba, ere aprotsatuko dugula gaurkoa. Eskarrik asko guztioi. Baskarrik asko zuri, olano jauna. Etorkizuna eraikitzea, prozesuak berak e, kreatibidade zaparra da, eskatzen du oso konplexua baita. Eta e, diseinadore baten erara pentsatu beharra. Diseinatzaileek e, ba, erantzunak edo irtenbideak e, proposatzen dizkiete etengabe bizitzak planteatzen dituen erronkei. Eta horretan da hain zuzen ere aditu gure lehenengo gonbidatua Mickey McManus, etorri, ez denatokira. Welcome to Basque country, Mickey. Uh, we are born creative, very creative, but somehow we lose that uh, creativity. Um, it's very hard for us, mm -hmm. to mm -hmm. work, mm -hmm. in, work in, in teams, but uh, it's required mm -hmm. nowadays it's to face the future. Oso galdera ona, nola egin dezakegu lana elkarrekin, nola sortu dezakegu elkarrekin? Ba, horrei buruz pentsatu behar dugu, nola egin aurrera? Ez da nahiko ideia bat izatarekin, erraza da, ideiak edukitzea eta ideia handiak edukitzea. Oso erraza da, ideia horiek edukitza, baina gero xetasunetan sartu behar gara, eta nola landuko ditugu xetasunak aurrera eginez, esperimentatuz eta ikasiz. Nik gaur azalduko dizuet nola sortu sormonerako espazio bat, nola eduki aukera besteekin lana egiteko, nola aldatu gure jarrera. Baina ez da bidaia erraza, bidaia hau nahiko zaila da, izan ere, Baina metodo batzuk badaude, pentsamoldearekin lagundu diezaguketenak. So, I I we... Gaur goizean, gustatuko litzeidake itzekitea espazio bat eta sormenarentzako espazioa sortzeko, espaziak sortzeari buruz, eh, nola sortu ditzakegu. Zerbait garrantzitsua esan eh, isa, da, gaur eh, goizean, dagoeneko, eta etorkizuna eraikitzeko, eragile guztiekin egin behar dugu lana. Nola e, jarri pertsonak beste dozerren aurretik industria iraultzaren osteko aro baten gaude eta badirudi edo zer gauza fabrikatu dezakegula. Amets bat baldin badokagu badirudi amets hori fabrikatu dezakegula. Beraz galdera gaur egun ez da gara hartan zegoena. Gaur egun ez dugu pentsatu behar nola fabrikatu dezaket. Baizik eta zer egin nahi dut, zer da fabrikatu nahi dudana. Zer da sortu dezakedan gauzarik egokiena. Pertsona jarri behar ditugu edo gauzaren aurretik. Pertsona dira lehenengo gauza. Eta sortzaile diren pertsonen ezaugarria erreparatuz ikusi ezakegu empatikoa direla, oso bizia direla, jakin mina dutela, eta liburu ugari idatzi dira pertsona berritzaileen ezaugarria buruz. Baina, sarritan hauek ez digute laguntzen guk jakiteko zer egin behar dudan e, bihar. Badaude zenbait metodo, diseinuaren pentsa moldea, edo gizakiengan arreta jartzen duen pentsa moldea izenekoak. Zer egiten dut hauek? Ba, pertsonak lehen posizioan jartzea, le, lehen metodo posibletako bat da ateratza kalera entzutea entzutea zein behar dauden sarritan, pertsonek ez dituzte haien beharrak adierazten ere ez dakitelako horiek adierazten eta ez dakitelako horiek dituztela. Eta ez diogu zoi sintomari erreparatu behar, baizik eta horren sustraiari. Beraz, pentsatu harko dugu nola egingo dugun, baina baita ere zergatik eta hor etika sartzen da zergatik egiten dugu egiten dugun hori ulertu behar dugu, ulertu behar dute gure eragileek ere eta gero jakin behar dugu nola egin prototipo bat. Eta zergatik erabiltzen ditugu esperientzia pilotuak espazio txiki bat hartzeko balio dutelako hor prototipoa simulatzen duzu eta horrela ez zure eragina ez da helduko bizanleria talde handi batengana ideia eroa balitz bizaleria zaurgarri kopurua txikeago izango litzateke. Gutxirekin hasten gara eta gero goaz handitzen. Diseinari buruz hitz egiten dugunean zeri buruzari gara. Arazoentzako aukera eta irtenbide berriak sortzeaz. Gauza asko egin behar dira edo egin daitezke, egin daitezke ikuspegi berria probatu, e gauza asko egin ditzakegu, baina gizakien gan, arreta jartzen duen diseinuaz hitz egiten badugu, kontuan izan badugu, dugu, haintzat hartzen ditugula pertsonen nahiak, beharrak, hori dela gure testu ingurua. Hau da, pertsonak daude lehenengo posizioan, lehenengo lekuan. Inkestak baliagarriak dira honetarako eta osongi daude, baina inkesta bat egitea ez da diseinatzea. Nik inkesta bat egiten badut, ba, bost ideia jaso ditzaket, adibidez, eta askotan ideia horiek ez diate laguntzen errealitatea ulertzen e, jendeak esaten duenaren artean eta egiten duenaren artean aldeak daudelako. Beraz, sarritan inkesek ez digute benetan esaten zer behar duen jendeak. Egin dezakegu ikerketa etnografiko bat, atera gaitezke mundura eta ez egin dezakegu eragile zehatz batzuekin, ongi hautatutakoekin, jende gutxirekin, baina jende gutxi horrek informazio ugari emango digu. Amar pertsonari inkestak eginda, eun ideia lortu ditzaket. Eza, eta horrelan milaka gauza berri sortitzaket. Ikerketa etnografikoa kanpora ateratzeko modu oso zehatz bat, da ez da jendearen gana edo nola joateko metodologia bat. Ni pertsona horren gana joaten baina ez ikusten dut nola lan egiten duen, zen kulturatan dagoen, ulertzen dut bere jarrera, testu inguruan eta ulertzen dut prozesuaren esan Teknika horiek guztiak berez metodologia batean sartuta daude eta guk baliatu dezakegun metodologia hori. Duela urte batzuk Hezkuntza Instituto bat sortu zen Luma izenekoa eta bertan azartu zituzen azken urteetan erabili diren 100 teknika eta azaltzen zuten zer ikas genezaken guk teknika horietatik. Badaude, behatzean oinarritzen diren teknikak, bizitzara ateratzen gara, eguneroko bizitzara, eguneroko testu inguruetara. Eta jendari galdetzen dugu, zergatik egin duzu, zergatik egin duzu beste, eta horrela ikasi egiten dugu prozesuan. Badaude ere, ulertzen laguntzen diguten teknikak, eragileen mapak egiten laguntzen digutenak, esperientzien eskemak egiten laguntzen digutenak, eunka teknika daude. Eta gero badaude, gauzak egiteko teknikak, hau da, ideia berriak sortzekoak hemen posible da elkarrezketak egitea, posible da testu inguruko e, inkesta bat edo azterketa bat egitea, jendarekin egon gaitezke, elkarrera ginen, edo egon gaitezke bat bagina bezala behatzen, besterik gabe. Posible da ere norbera esperientzian sartzea, besteen esperientzian sartzea, hau da, bestearen oinetakoetan kilometro bat ibiltzea. Hemen ikusten duzue, ikerlari bat, zeina saiatzen ari den ulertzen zer sentitzen den kataratak dituzunean eta artritisa duzunean, horregatik ditu beta horrek horiek eta eskulu horiek begiekin beta horrek horiekin ez du ongi ikusten eta eskularru horiekin ere sentitzen ditu artritisak dakartzan noztopoak. beraz hori ere egin dezakegu e, atera gaitezke kalera ikusteko nola zer nolako elkarrera gina duen industriak langileekin baita ere egin dezakegu elkarreragin azkarra. Zer da hau? Ideia bat eduki. Ideia probatu, ikasi porrotegin, ikasi berriro egin, berriro saiatu, hori da elkarreragin azkarra. Hori egin dezakegu. Hemen ikusi dezakezu paperezko prototipo bat kodigoa idatzi beharrean, eskematxoak idatzi ditzakegu paperean, eta paperean zerbait aldatzen dugunean, besterik gabe papera aldatzen dugu. Simulazio bat da, o, baten simulazio bat, eta arratsalde batean, probatu dezakegu, nola da bilen, eta erabiltzailek haien feedbacka eman diezagukete. Eta, eta hori egiten badugu aldaketa benetan nabarmenak lortu ditzakegu modu horretan diseinatzak, modu horretan pentsatzeak, gero eta indarran du, esatu batuetako hainbat erakundetan, Obama administrazioak teknika horiek erabiltzen zituen, eta eunka funtzionario aritu ziren horretan lanean, eta egia esan emaitza e oso onak lortu zituzten. parte hartzen zuten pertsonek ikasi zuten teknika horiek erabiltzen ere. Hemen ikus software programa baten adibide bat, fabrika oso bat kudeatzeko balio duena, haiek uste zuten urteak zeramazaten ez, softwarean lanen ez zutela hobetuko obe, obet, euneko baino gehiagoan. Eta ideia hauek aplikatuz lortu zuten euneko larogeitabian hobetzea zereginen denbora. Beraz, e, gauza askoz gehiago egin ditzakegu teknika hauek erabilita denbora askoz gutxiagoan. Hemen ikusi dituzue, makinekin ez terikusia duten e, sistemak, telefonoak, eraikinak, hor dauden makinak. Baina bezerak zer esaten digun, ba, begira, gai eta bidalin nahi familiako kide bati, ezkontza baterako gombidapen bat bidalin nahi dut, beraiek akzioetan daude e, zentratuta, beraiei bosta zein adreio behar ditugun sistema hau eraikitzeko. Beraz gu, pentsatu behar dugu, ez sistemen arkitekturan baizik eta erabiltzaileen nahietan. Eta adibide batzuk emango dizkizuek teknika horiek eta sormena bateratzari buruz hitz egiten dutenak. Dola batzuk, esan genuen egin ditzagun saioak arratsaldez gauez eragilek esku har dezaten funtzionarioi buruz gorasoi buruz ari gara semealabei buruz tokiko ez hitzailei buruz tokiko enpresa buruei buruz Auzo nahiko porre batera joan ginen, e, auzo hori hobetzeko asmoarekin. Hainbat teknika erabili genituen behatzeko, ulortzeko eta egiteko teknikak eta arratsalde batean teknika horiek ikasi zituzten guztiek gau hortan bertan aplikatu zituzten, hemen ikusten duzu matrizea, papel handi batzu jarri ganituen, hormetan, teknikekin, erronkekin, eta ordu erdi eskasean, lortu zuten parte hartzaileek hainbat ideia sortza. Berrogeita iru pertsona, ziren bederatzi taldetan, eta zazperon da, lorok ideia sortu zituzten minutu gutxi batzutan. Gero, arreta jarri zuten ideien eraikuntza prozesuari. Hau da, nola improvisatu, nola eraiki beste ideia horietan oinarrituta. Baita ere aztertu zuten ideien garrantzia, ideiek zein eragin izan zezakten eta baita ere egingarriak ziren edo ez. Beraz, eragin handi izango baldin bada eta egiten erraza baldin bada, egin dezagun bihar bertan, baina eragina e, lortzeko behar badu denbora gehiago, ba orduan agian hobeto da esperientzia pilotu bat martxan jartzea. Hori guztia egin eta gero zientziaren azoka bat egin genuen, horrela ditu genion, eta hemen aukera eman genio jendeari bere historioak islatzeko, bere kontakizunak egiteko eta hilabeteko epean lortu zuten auzoa berpiztea eta komunitate bat eraikitzea diseinuaren parte batek zerikusia du eragileen esku hartzea lortzarekin eta horrek zerikusi handia du elkarrera genarekin. Nola egin ditzakegu esperientzia pilotu horiek eta nola ikasi ezakegu azkar. Disiplinartekotasun handia dago hemen, eta ezin gara denak politikariak izan, ezin gara denak aita amak izan, ezin gara denak enpresariak izan, ikasi behar dugu beste modura pentsatzen dutenekin lan egiten, eta beste modura lan egiten dutenekin lan egiten sarritan ideia on horiek, ideia bikain horiek sortzen direlako disiplina harteko horretatik. Horri heldu behar diogu, eta hori da egin dezakegun gauzetako bat garrantzitsuena pertsona jartzea egiten duen guztiaren erdigunean eta batzuetan sentitu dezakegu gehiegi dela, baina egun bat bi beharko ditugu teknika hauek ikasteko nik lan egiten dudan lekuan, teknika hauek erabiltzen ditugu eta teknika horiek baliatuz aur sortzaile mugimendu bat sortu genuen. Baude 10 urteko umeak teknika hauek ikasten ari direnak eta teknika horiek erabiltzen dakitenak ideiak sortzeko, ideiak lantzeko erabiltzen ditugu teknika hauek, erakunde txikiekin, gobernuarekin eta 1 milioi dolarretik gorako funts bat sortu genuen. Aurrek funts horren bitartez ikasi ditzakete teknikak eta funts funtsorietako baliabideak erabilita unibertsitatera ere joan daitezke. Pittsburghen arazo handiak ditugu eta jendea Pittsburghera joaten ari da haien zen malabek aukera hori izan dezaten. Et iriko etorkizuneko parte izan daitezen. Azken batean. Badago ere, erabili behar dugun beste ez espazio honetan. Espazioa sortu egin behar dugu, aldaketa teknologiko horiek okatzeko dena azkar mugitzen baita. Nola pentsatu dezakegu sortzen ari diren teknologia horien guztietan. Nola barreratu ditzakegu, nola sortu dezakegu hori guztia sartzeko espazio bat atzo ezin jezkoak, ziruiten gauzak posible dira gaur egun teknologiari esker, eta horrexegatik azaldu nahi dizuet ideia bat, azaldu nahi dizuet nola den hori, zer gertatzen da teknologia horiekin lan egiten hasten garenean, orduan senditu dezakegu agian gilegi dela egunero hitz egiten dugulako, ikasketa automatikoari buruz, e, irudimentxeko buruz, e, realitate handituari buruz, Aroa oso komplexua da, sartzan ari garreneko aroa oso komplexua da, inoiz izan dena, baino komplexua goa. Eta gu, hemen gaude. Hemen gaude, konplexutasunaren auge horren aurrean. Eta komplexutasun handiagoa dago, zu eta irten artean. Munduan gero eta zarat handiagoa da, dago gero eta zaratatxoagoa da. Duela, eun urte, eh? pertsona gutzi, gutxi ziren komplexutasun horri aurregin behar ziotenak. Henry Fordek adibidez lehenengo fabrika sortu zuenean, ba, zuen e, jende askorekin e, lan egin behar komplexutasun horri aurre egiteko, ordena gailu gutxi ez den, baina gaur egun denok egin behar diogu aurre komplexutasun horri guke poltsikoan daramagun telefonoak badu garai hartako ordenagailurik onera, baina balore edo eh, almen konputazional handiagoa. Dola orte batzuk trilions izeneko liburu bat idatzi nuen, eta liburu horren abia puntua izan zen gure laborategian egin genuen ikerketa bat. Ikerketa horretan azartzen genuen zer gertatuko zen, edo zer zitekeen, biloi bat gailu konektatuta zaudenean, hori bost urte barru gertatuko da. Gaur egun baditugu arroza, baino e, transistore, transistore, gehiago. Amar mila, milioi txip sortu genituen, iaz. Pl pertsonak, e, iaz sortu ziren pertsonak, baino gehiago. Beraz, kopuru oso handietaz zitza egiten ari gara lehen informazioa gure patrikan edukitzen genuen, baina etorkizunen gu biziko gara, etorkizun barkatu informazio horren guztiaren artean. Beraz, komplexutasun handia izango dugu munduan. Mundu komplexua da eta ez da ez gara soiliek biloi bat dolarri buruz hitz e, egiten ari, ez biloi bat edo zer gauzena. Gauza guztiek izango dituzte almenak hori mezuak bidaltzeko eta batzuetan asmonak izango dituzten mezu hauek besteetan ez hainonak, ezakidt gogoratuko duzuen gailu batek gezurra esaten e, zuela gidaria nor zen e, jakiteko egin zuten kode txiki bat, prestatu zuten kode txiki bat, eta e, bazekien makina horrek azterketa bat egiten bazioten gezurra esan behar zuela, adibidez, ingurumen balioak errespetatzen ote zituen jakiteko. Kode horretan jarri ditzakezu, intentzio txar horiek eta e, horrelakoak egin ditzakezu. Hospitaleetan ere adibidez lortu dute kode desberdinak jartzea, eta interneten erabiltzen diren gailu askotan ere ohituta gaude kodeak nola erabiltzen dituzten ikusten kompleksotasun handiko mundu batean gaude beraz eta horrek beldurra sortu dezake guk zer egin berdu pentsatu zer egin dezakegu kompleksotasun horrean baditugu sistemak oso komplexua direna gure gorputzak ere oso sistema komplexuak dira behatu dezagun natura ulertzeko zein diseinu patroi erabili ditzak egun gizarte hobeago bat sortzeko naturatik hartutakoa adibide pare bat emango dizkezu gorputza dugu denok hor informazio kompleksua dago milioika zelula ditugu gertuti begiratuta atomoak ditugu molekula sortzen dituzenak zelula bihurtzen dira zelulak organo bihurtzen dira eta organoek azkenean sistema sortzen dituzte sistemak Gizaki bihurtzen dira, zorte baldin baditugu, komunitate bat sortzen dugu, elkartzen garenean, eta horri deitzen zaio geruzako komplexu eta suna atomoek zakiten molekulak nola erabili, molekulak ezakiten zelulak nola erabili, egonkorrak dira, baina haiek bakoitzak bere e, bilaka eradu. Beraz, geru zaurietan biltzen da komplexu hori. E, milaka, milioika zelula ditu, badugu, er, erresilientzia, laro eun urte biziko gara arazoan diri gabe, hankan mozen badugu, ba, tira, horrek egingo duena, izango da, zerula guztiek erabiltza haien kopiak, eta erreplikak egitea pareka. Eta horrela, sortuko dugu, aldamio moduko bat, gure gorputzaan, gure nervio sistemak erantzungo du, eta horrek lagunduko digu, ez dugu pentsatu behar hori egiteko automatikoki gertatzen da, bestela ebaki bat izango bagenu e, izango genuken bako pentsatu beharko bagenu ba, ez dugu genuk ez da, horretan aritu beraz, naturari begiratu behar diogu errealitate komplexuei erantzuteko. Beste adibide bat, zentzuk e, dakizu zer den pendou pendou pandoa, badakitzu zer den hau jutan dago, estatu batuetan, eta aspaldi da egon hemen zuaitz mota bat da, kilometro asko betetzen dituena, eta zuaitzonen ostoak aldatzen direnean, bat aldatzen da, gero bestea horrela hasten dira aldatzen, eta etengabea sortzen dira. Baina, organismo bat dira, oso zaharra, ezingo lukete bakarrik bizi. Eta zen patroi dute, Soezi hauen azpian badago sare horizontal bat. Mikrorizal geruza bat dago, atomoak, belarra, organismoak bilatzen dituena eta noski ura ere erakartzen dute, basoetan badaude ere mule horragoak, ezagoak, eta geruza honek elikagaiak ere bideratu egiten ditu munduan dagoen landarediaren euneko laro gehiak horrelako sareak ditu. Eta hori guk ere erabili genezake aztertzeko aztertzeko eta diseinatzeko erabilgarria delako simbiosi hori. Patroi oso konplexuak dira eta ez dira e, zitalki komplexuak. Beraz, zer egin dezakegu, azertu beste sistemetan dauden patroiak eta pentsatu bea ezerk balio digun. Hau da, soiek izeberraren punta eta beti jakin berko dugu joaten sustraiera, joaten sakonera, patroionren sakontasunera. Hainbat ideia, azaltzen dituen nik liburuan liburan eta hemen batzuk ere ipatu ditzaket. Hemen adibidez ikusi dezakegu irudionetan badagola balio sozial handia, enpresa balio handia, enpresa berriak sortuko dira, pentsatzen dugu orain industria lau dela gauzarik orrena, baina egongo dira aukera gehiago, baita ere hemen eskualde honetan komplexu ulertzen badu zuen. Arget, argitaratu berri du, informe bat, eta horretan esaten du barne produktu gordinari egingo zaila ekarpen izugarria handia komplexu hori dela, eta Datu hau erabiltzen ari gara, gero eta eraginkortasun handiz baliatu ahal izateko. Nik liburua idatzi nuenean, pentsatzen nuen soilik izango genuela gailuen itsaso bat, informazioaren itsaso bat, badakizu gauzen interneta, el kartuta egongo ziren baina ikusten duzu joera daudela eta bata bestaren gainean jartzen dela bada informazio eta gailuen itxaso bat salda bat eta gainera gailuek haien iritziak dituzte badugulako adimen artifiziala sensoreak dituzte e, eta ikasi egiten dute haien bizitzan zehar Beraz, e, hau oso garrantzitsua da. Hardware eta software e, teknologia handiak ditugu, sortzen ari direnak egunero eta denak kontuan izan beharko dugu. Zeintzuk dira e, sortzen ari den teknologia horiek? Ba, gintzari buruz eta e, robotikari buruz pentsatzen badugu, ba, plastiko atsortzen saigoa adibidez burura zaio, oso interesgarriak egiten ari dira, bain esparrutan enpresek adibidez, orain esaten dute horrelako karburagailoak egin ditzaket, adibidez, baina horrelakoak egiten baditut 5 kilo pentsatuko dute eta behar dugu energia kontsumoa hobetzea. Orduan inpresak esaten du ba arinago egin dezaket eta gainera gainaldea hobetu dezaket ikuspegi ekonomikotik, beraz errentagarriago izango da gauzak titanioan egitea eta bestarako ale, aziotan egitea mekanismo simple buruz ari gara, eta horrelakoak lortu ditzakegu irudimentsetako imprimagailoei esker. Eta zer gertan litzateke hiru aurrek garaje batean enpresa bat sortuko balute, ba sortu dezakete hiru gazek gaur egun autoenpresa bat. Facebook sortu zuten bezala, gaur egun sortu lezakete autoemozio enpresa bat fabrikazio digitala aplikatuz, adibidez eta gutxi barru, oso oso interesgarriak izango ditugu, gero aipatuko ditut adibide batzuk. Philipsek, hogeita urtetik gora, dara matza autoak diseinatzen, eta haiekin lan egiten dugu, lan egin genuen auto bat diseinatzeko, haiek horrelako autoetan bizitza oso dara mate, baina ikusten dugu diseinuak hobetu egiten direla denborarekin, bilakatu egiten direla, eta aztertu zituzten ea zein indarrak zuten eragina txasizean. Horrela ikusi genuen, nola evoluzionatzen zuen sistemak, diseinuak, eta autoa hasi zen bere etorkizun propioa amesten eta horrela arinago bihurtu zen egitura arinagoa bihurtu zen prozesu amaieran eta Naiz eta pertsona batzu berrogoi urte horrelako autoa diseinatzen, lortu zuen auto hau euneko gaita marrari izatea, zergatik erabiltzileako saintxoreak, azken batean autoak berak diseinatu zuelako zu, zu bere burua lan egin genuen diseinatzaileekin, urrengo belaunaldietako bekadunekin, eta datu horiek guztiak bilduta, horrelako auto bat sortu zuten aurreko irudian ikusten zena bezalako motore hau erabili zuten, propultsio motore hau. Ingenieriak sartzen zituzten, areto batean, eta esaten zieten ez areto horretatik, fabrikatzeko teknologia berriak sortzen dituzuen arte, eta hobekuntzak sortzen dituzuen arte piezen euneko larogeita bosta hartu zuten eta amabira murri zuzuten. zuten. Zortziron piezatik, amabi piezatara pasaziren. Eta hori guztia, ordenagailu batean sartu dezakezu, imprimatu dezakezu, dagoneko ez dituzu behar leno behar zenituen kontratuak, gauzak aldatzen ari dira. Eta e, digitalizazioari esker, gauzak azkar aldatzen ari dira. Zortzire da berrogeita maboz pieza izatetik, amai pieza izatera pasabagara, hau aldaketan dira da gainera, ez ditugu behar biltegiak, imprimagailu bat eta ordenagailu bat izan da, nahikoa da honek aldatuko ditu gure sare, gure sareak, gure hornidura sareak. Nire lagun batek lan egin du proiektu honetan, ustez hemendik dagoela irudimentzeko inprimagailu bat bidalizuten zuten Nazara, eta espazioan zegoen guztia lurretik bidali beharrean emailez bidalizieten behar zutena eta angoian bertan inprimatu zuten hemen dago komandantea, estazio espazialean, eta berak esan zuen gustatuko litzaiak epiz honek intzarbet alizatea, replikatu alizatea, eta inprimagailu horri eskar posible izan zen. Beraz, lehenengo aldia da, espazioan gauza fabrikatzeko aukera dugula. Lehiak eta bat egin da, eta nera lan egin zuten horrelako proiektuetan, ikasteko aukera izan zuten, astronautekin elkarri da gine aukera izan zuten. Beraz adena, harrigarria da, fabrikazio digitaleko teknologia hauek oso berriak dira, oso haustura hondia sortzen dute ireganean genuenarekin alderatuta eta kanpaina batean ez eta genuen zer gertatuko litzateke 2.000 milioi pertsonek 3 dimentsioko inprimagailuak izango balituzte. Zer gertatuko litzateke? Gainera inprimagailuaren prezioa prezio, 100 dolarrekoa balitz eta aukera izango ba genu mezu bat emateko benetan erabili ditzakegula esateko demagun, ba, telefona dugula, erretxina bat jartzen diogu, gero pieza hau gaine jartzen diogu, eta bizpairu hor dutan, mezua jasota, bizpairu hor dutan, imprimatu egingo da, gure telefonaren bitartez pieza, hau, ba, hemen ikusten duzuen bezala, laroita, laroita meretzi dolar balio ditu, honek, portu baten bitartez funtzionatzen du, beraz, e, pentsatu behar dugu honetan guztian, e, gauza kaldatzen ari dira, azpegitura kaldatzen ari dira, honek hostailu bat dirudi, baina iPad Pro bat baldin baditugu, xaflak eduki ditzakegu, elementu mekaniko gardenekin lan egin dezakegu, gure idazmaian bertan. Artist artistak esfortzu handia egin du Amsterdamko as, artista batek eta esan zuen, bueno, bi robot jarditzak egu kanalen alboetara eta robotek zubi e, bat egin dezakete kanalen alde batetik bestera beraz e, robotika erabiltzen ari dira gaur egun Amsterdamen zubi berri bat egiteko hemen ikusi dezakezu beraz gauza ikustea benetan harrigarria da eta horiek ulertzea eta horien evoluzioa ikustea eta hau dena oso interesgarria da zubia ja bertan dago, eta horren asko ikasten ari gara horren inguruan. Hori Amsterdameko distritu gorrian egingo da. Zer gertatzen da azpiegitura publikoak hain erres egun badaitezke, ba, proiektu, haundiak, egin ordez. Eta hau guztia bakarrik e, komunitatearen eta erabiltzaien fitbaka erabiliz egin da. Eta nire ustez hau oso divertigarra izango da. Zubi hau urren urtean instalatuko da ikasketa automatikoa ere beste kontu garrantzitsua da. Gure bizitzak ireki behar ditugu e, ikasketa automatiko hau ikasteko. Horrek inpaktu handia izango duelako gure bizitzetan. Asko uste dute ikasketa automatikoak badik gerez e, e, gidari kotxeak edo direla, baino nire ustez gauza da jendeak badibidez m, kotxean festa bat egitea, giratze, ba, ibili ordez. Baina ez da hori bakarrik, e, gizarte politiketan eta osasun politikoetan ere aplika daiteke. Imaginatu, e, estatu batuetako gobernuako... eh gaixotasuna kontrolatzeko zentroan, ba, azte burutan, ba, handa proiektu egiten dituzte. Eta esan dute, bueno, autismo maiak detektatu ditzakegu, ikusi dituzten, eta pentsatu zuen, beno, software ireki bat erabili dezakegu, eta hori e, jaiotzetik bukara arte ditugun datu guztietara aplikatu dezakegu errialde guztian. Eta hori egiteko mila ezazpireun ordu behar dira adituen eh, partetik hori aztertzeko. Baina hori egiteko se, segundu batean bakarrik egin behar izan zuten eta em, larogeta, zaz, eneko larogeita zazpiko adostasuna eh, lortu zuten beraz. Balkau jendea igual eh, prozesu automatikoa buruz asko ez dakiena, baino autismoari buruz asko dakitena. Eta beren jakinturia egi esker, mila seireun ordu aurreztu zituzten, eta beren energia bere beste gauzetan erabil, erabilitzeko aukera izan zuten. chip bat eh, zuten, eta ez zuten kodigorik idatzi behar. Edo zein umek egin dezake kasu honetan, e, chip hau, e, txiponek amar euro balio du. Ez da kodigorik behar. Guk bakarrik esan behar duguna da, bitu, oso ondo, oso gaizki, ondo egin bat duzu, ba, zenario bat ematen diozu eta horitik pasatzen bada, bagaizki ematen diozu e, makiarekin. Eta ala dijoa ikasten. Konputazio kode hauekin zer gertatzen da? Beno, ba, e, kode horiek erabiltzea ez dagoela oso ongi zer gaitik, beno, orain, beste modu batean lan du behar ditugula gauzak, ez ditugula kodeak idatzi eta idatzi behar. Hau guztia hemen dago, gustatu, gustatze, gustatu ala ez. E, programa honetan e, robotei diagrama bat ematen diogu, azken diagrama bat, guk e, ensamblatu nahi dugunaren diagrama bat, eta robotak hori bakarrik ikasi du, u, uh, bat bezala, balegoekin legoekin jo jolasten duenean. Ba, robotenek lego adreioekin jo jolastuz ikasi egin du hemen ikusten dugu, e, nola e, adreio hau ditugun, eta robotak ikasi egin duen denborarekin, e, erakatsi dugu nola hartu adreio nola ensamblatu, eta hori guztia ikasi ondoren hori da sarean jarri daiteke eta beste robotek ere egin dezakete. Eta hau ere espazioan aplikatzen ari dira gaur egun. Anju ninkin Google Brainek esan du, bueno, e, gaur egun bizitza guztiko ikaskuntza ja ez da opzionala, zergaitik beno, ba, guk denbora guztian ikasi behar dugulako. Gauza ez da bakarrik institutuan ikastea, unibertsitatean ikastea eta gero bizitza guztian berdin egiten jarraitza. Ez jarraitu behar dugu bizitza guztian zehar ikasten. Beraz, hori gertatzen da e, sistema goden inguruan pentsatzen dugunean. E, ikasten jarraitu behar dugu aurra gara, gero ikasiko dugu eskola, universitatera jongo gera, baina gero ere Em, zera esan behar dugu, bai, hau, beharrezkoa da, gure bizitza guztian, zi, ba, bide nahaskorra izango da, baina jarraitu behar dugu ikasten eta ikasten jaiotzetik, hil arte beti egon behar gara ikasten e, bizitza pleno bat eta e, bizitza zoriontsu bat izateko. E, Olako gauzak legoak elementuak ikasten ari gara eta zer gertatzen da badena elkartu egiten dela. Fabrikazio digitala dugu, gauzen interneta eta orain zer ikusten dugu badenon denen arteko ko sorkuntza. Hori teknika bihurtzen ari da gainera eta aso teknika garrantzitsua. Beno, orain beste goza batei buruz hitz egin nahi dut. Pentsamenduari buruz. Hemen gaude, denok, baina nola sortu dezakegu sorkuntza e, kultura bat disruptzio guzti hauek kontuan hartuko dituen mm, komplexutasun handi horren inguruan pentsatzen ari gara, eta orain arte bezala jarraitu nahi badugu lanean, ba, zer egin dezakegu bitu e, talde bat hartu, eta esan, e, orain arte egin ditugun bezala egin hartu dituzue gauzak, baina hor zein den arazoa, ba, ekipo multidisziplinarrak ditugunean, ba, eh, aditu bat dugu alderdi batekoa, bestea beste esparrukoa, uste dugu gauza berriari buruzari garela, baina ez da hola, azkenean nahasmen handi bat dago eta azkenean lortzen dugun konponbidea ba ez da bikaina eta gainera komplexu eta denbora asko emango dugu hori egiten, baino disruptiboa izan nahi dugunean, austura bat sortu nahi dugunean, desberdin pentsatu beharra dago. Eta gauzak desberdin pentsatzean gauzak aldatu egiten dira. Orain pentsatu behar dugu. Nola euki ekipo multidisziplinar bat, da, eragile horiekin nola erabili e, pentsamendu sortzaile horren teknika guztiak eta nola egin lan gure gu bezala pentsatzen duten pertsonekin, e, eta adibidez egon barri ere pertsonak gu bezala pentsatzen duten gu nola pentsatzen dugu ulertzen dutenak, ze zientifikoak eta bar eta bar, baita hezkuntza sistemako eragileak, eraikuntza ak eta alderdi politikotik nola aplikatu hori guztia edituak ere behar ditugu e, jakit, badakitenak nola erabili diseinua eta beste elementu guztiak eta azken finean intersekzioetan daude dago gakoa horrea iritsi behar dugu pertsonak aurkitu behar ditugu in, bertan e, behatzeko gaitasuna dutenak batzuek e, te itxurako pertsona iburuz izaten dute zer gaitik, ba, gauza asko ulertzen ditugulako, baino era berean e, e, jakintza sakonak dituztelako eta hoiek konfiantza sortzen dute pertsona horiek. Mm Henrik -hmm. adibidez konfiantzari buruz hitz egingo dugu nola sortuko konfianza. E, gauza oso desberdin bat egiten duzu, nik beste gauza bat, baina konfiantza dugu gure artean. Hitz egingo dugu eta gero gauztak egingo ditugu. Horrelako pertsonak behar ditugu gure taldeetan. E baliteke biologiaren mundutik etortzea eta ezin zuten e, aurrerago joan eta beraz ere egin zuten ba e, konputazioa erabili zuten biologiarako oso jende kuriosoak e, dira hauek egiten hau egiten duten jendea eta horretarako behar dira espazio sortzaileak nola sortu sorkuntzarako espazioak erabilgarriak izan daitezkenak gauzak kaldatzeko eta gauzen inguruan pentsatzeko eta talde bat dugunean ba, ba, mm, garun berri bat sortzea bezalakoa da. psikologo e, batek zera esan zuen. garun berri bat e, gura bezala dira. Metafora pixka raroa da, baina gura papera moztu dezakegu eta e, bi, ez, e, bi zatiak behar ditugu, bi burniak behar ditugu papera mozteko. Eta nola funtzionatzen du gure adimenak eta talde batenak, bueno, e, zerebroak e, eh, araua sortzen ditu eta gero eh, inguru bat dugu, ingurunea. Ingurunea dugu, bormoina dugu eta horrek guztiak e, eh, handi bat sortzen du. Ba, Zergaitik, bueno, ba, gravitatea dugulako lurrean eta aurre egiteko hainbat eh, erronka ditugulako. Beraz, eh, in, berrikuntza bultzatzeko espazio bat behar badugu, ba, horrek forma eman behar dugu pentsatzen dugun modura zera esan nahi dut horrekin. Sortzaia izan nahi badugu, eta matematika kontrolatu nahi badugu, ba, zaz, gauza zaila da, zazpi gauzetan egotea buruan. Baino, egin behar duguna zera da, espazio fisikoa ikusi, eta e, e, ikusten dugu ez gauza bat bestean gainean ze desordena. Baino ez, guk horrela ordenatzen dugu espazioa, guk gauzak espazioan kokatzen ditugu eta espazio sortzailei buruz hitz egin dugunean, ba zerta sari gara ba espazio oso handia buruz, zabaltzeko aukera ematen dutenak. Imaginatu konferentzia sala oso handi badugula, bertan dugu sala, proiektorea, maila eta bar eta bar. Eta horrek e, zer esaten digu, ba, podioan pertsona bat egongo dela erantzunak ematen, eta maieko kezingo dutela kolaboratu, zer gaiti, ba, separatuta gaudelako, baina guk zeikusten ikusten dugu, espazioak sor dizakegula, onakoa bezala. Hau estatu batuetan da eta e, zer egiten da, onako, bueno, ingurunetan e, lan egin behar da, baita laborategietan ere. Horrelako espazioak, onakoak, e, bat mila, hamar mila gauza e, izan dizakegu bertan, biltzeko, e, arbeloietan idazteko, eta egin ditzakegu jardunaldiak, ba, egun batekoak, eta aldi berean bost patentetan lan egin. Horixe da adibidez espazio kreatibo baten adibidea. lekunaikoa dugu lan egiteko eta gure ideiak partekatzeko. Eta hori erabiltzen ari da unibertsitateetan. E, espazioa zabaldu, e, zabaltzea da kontua, hobeto komunikatzeko eta gure burmuinak zabaltzeko. Innovazio berrikuntzaren kulturan pentsatu behar dugu talde bat jaiotzen da, adibidez, eta lider bat behaldu. Hemen E, dugun beste da hemen etorkizunari buruz hitz egiten ari dira eta horrea jo nahi dut konfiantza sortu nahi dut horretarako lider bat behar dugu eta taldea evoluzionatzen joan da eta baliteke ba, beste modu batera jokatu nahi izatea pixarreko Pixareko fundazioak esan zuen bueno, e, Kudatzaiek ez dute arriskua eklit behar baizik eta arrisku da honetik eh, ateratzeko, hobetzeko eh, aukerak sortzea eta hori or, lortu behar dugu, espazio bat sortu behar dugu, ikasteko aukera ematen duena eta hortan denbora gehiagin eman gabe taldea evoluzionatu hala kolaborazioa bultzatu behar dugu. Eta eh, agian ba, kompetentzia gehiago sortuko ditugu. Eta talde askok horrela egiten dutela liderazgoa, kompetentzia... Eh, elkarlanean diar dute, eta horrela egiten dutelan eh, iruki horretan. Proiektu piloto hauek ez dute betirako eh, iraungo talde handi bada, bizi dira, eh, gorakada dute, eta gero hil egiten dira. Martin Scorsese adibidez pelikula bat egiten duenean, e, denak elkartzen ditu aktoreak egiten dute izugarrizko proiektua, e, arrakasta du, baina gero bakoitza bere bidea hartzen du. Gauza oso intentsua da eta apelen berdina gertatzen da. Steve Jobsek e, talde hoiei buruz hitz egiten du. Gero bere burua austen duen duten talde hoiek. Eta hori da araua. Talde handiek ez daugarri batzuk dituzte, hemen dituzue duzue, ez daugarri hoien zerrenda eta lider eh, handiek bata bestea sortzen dute batzuek, esatzen dute bitu hau bat da, eta etorkizunera eramango gaitu. Ez, hori faltsua da. Talde handiek eh, lider onak sortzen dituzte, eta lider honek talde onak sortzen dituzte, retro elikatu eh, likatu egiten dira, eta talentu handiko ekideak izaten dituzte talde handi hauek. Eta horietan, eh, bai, islak dira, talde horiek baino zubiak dituzte em, batzuek, e, ba, ikbalakite, bueno, erronka asko daudela, eta horretarako autonomia behar dugu, gure ideia propioak behar dugu, gure buruan inbertitu behar dugu, eta helburu bat izan behar dugu. Talde horiek esan bezala, ez dute irauten denboran zehar, desagertu egiten dira. Bidai luzea dugu gure aurrean prozesu honetan, eta aurrera egin ahala, garrantzitsua da ekosistema horretan sartzea, teknika horietan guztietan pentsatu behar dugu. Pertsonak dira lehenengo, bai. Ehm, teknika hauen inguruan irakurri dezakegu, nola egin lan ideiekin, taldekin, hainbat eta hainbat metodo daude erabilgarriak izan daitezkela. artikulu asko idatzi dira honen inguruan eta e, pentsamendu sortzaile hau asko ari da aldatzen, asko aldatzen du gure bizitza. Baino gukin inbar da elementu guzti hauek bildu eta ondo egiten badugu etorkizunari buruzko historia konta ditzakegu. Zein da mitologia berria, zein da eskualde honen e, etorkizun berria, e, eskal herriak etorkizunera joan nahi du eta espazioa sortu nahi du herritar guztientzat denok aurrera egin ahal izateko eta historia guzti horiek aurkitu behar dugu eta hoiek aurkitzen baditugu eta ulertzen badugu zer egin behar dugun, orduan komplexitasun guzti honetan nabigatu izango dugu. Historia guzti hauek etorkizunera eramango gaituzte, eta ja amaituko dut honako hau esanez. Hemen txe duzue bidai honen mapazuek, hemendik hemen aurrera egin barko duzuen bidaiaren mapa. Eskerrik asko. Thanks to you, Miki. Well, we better calm down our... Eskerrik asko, Miki argi dago talde handi bat behar badugu, gure ego alde batera utzi behar dugula, ez? Bai, noski, lider batek esaten badu, bai, benga, guazen, bai, batzuetan egoten dira horrelako liderak eta asieran agian behar dira norabidea markatzen duten liderak eta e, motivazioa sortzen dutenak, baino gero bata bestetik ikasi behar dugu taldearen barruan. Eskerrik asko, gero e, ikusiko dugu elkar. Orain, e, ariketa, ondoren egingo dugun ariketaren dinamika aurkeztuko dute joan aurretik, e, ariketa bat proposatu nahi dizu eta hain zuzen ere arratsaldean berriro Mikel Magnusekin egongo garenean e, beraentzat oso baliogarria izango den ariketa egin nahiko nuke orain. E, berriz ere sartuko gara e, lehen esandako aplikazioan, ez zuen mugikorretatik, e, zuen mugikorrak zabaltzeko e, gombitea lusatzen dizuet orain. Izan ere, berak E, bueno, ba, lagundu nahi digun nahi gaitu e, zea prozesu honetan, etarkizuna eraikitzeko prozesu honetan, eta oso balegio izango zaizkion gu esagutzeko e, bi galdera hauei erantzutea. Beraz, ez dakit ja zuen mugikor hartu duzuen eta konektatuta zaudeten. Dena den esan nahi dizuet orain kafean emikiri edo beste bi gonbidatuei e, galderak egin zuela, eta noski e, Lincolnen bitartez ere galderak egin aldituzue eta gero ez bada ba, edo momentutan e, gero xeago edo datozen egunetan ere e, erantzuna jasoko duzue. Bueno, ba, ja, muiko rapreste baldin badaukagu. Lehenengo galdera. Zenbat denbora daramazu etorkizunean Pentsatzen. eta suposatzen dut horre erantzunak, hainbat erantzun izango dituzuela, ba, bero, geta marbat segundu. Oso bat, bueno, ba, badiru di, bueno, putxoa hau emango dut, baina... <laughs> bueno, baia, euneko eunak beti danik etorkizunean e, pentsatzen e, daramala erantzun du. Bigarren e, galderari helduko diogu orain, zerk sortzen dizu interes gehien etorkizunean pentsatzen duzuenean, Eta hortxe daude erantzunak? Edo egon berko lirateke? Erantzunen zain... lan baldintzak, gure seme alabei utzi behar diguna, aurreak teknologikoen egarapena, egonkortasun personala eta gizarteren egonkortasuna, edo zahartzea, bueno, ez dute inolako erantzunik ikusten. Ah, azkeneko erantzun bat ere, aurreko guztia. Bueno, ez dakite arazoren bate daukagun erantzunak bilatzeko orduan, baina bueno, edo zein kasutan geroseagon bai, badirudi erantzun guztiak ordo dela, baina ezin ez ditugula ikusi. E, bi galdera hauen erantzunak oso baliogarriak izango zaizkio e, Macmanus Miki Macmanusi, ba, guri, gure, zera, etorkizunera etorkizuneko erronkak finkatzeko, hau arratsaldean egingo dugu, beraz egon bitela sustatzen dizugu ba arratsaldea arratsaldera arte e, gelditzeko. Beraz orain e, kaferako e, zea tarte bat, bueno, azkenean apura berandugoa zenez, ba bakarrik ordula urden bateko tartea izango dugu e, kafe hartzeko amaiketan hemen berriz ere izango gara. E, zera, ba esperientzia berriak, etorkizuneko esperientzia berriak ezagutzen Norvegian eta Gran Bretanian, kafe ona izan gero arte.